Jon Gurutz Gomez Goikolea izango da Arkautiko Akademiako zuzendari berria. Eusko Jaurlaritzak astearte honetan jakinarazi du izendapena Gobernu Kontseiluaren ostean. Goikoleak komunikazio ikasketak ditu eta Jaurlaritzako segurtasun sailean lanean aritutakoa da Juan Mari Atutxa sailburu zenean, prentsa eta komunikazio aholkulari gisa. Gaurtik aurrera, Goikolea izango da beraz, Ertzaintzaren Akademiako zuzendari nagusia eta Olga Fernandino berriz, bertako administrazio eta zerbitzuen zuzendaria. Donostiako udalak, Israelekin erakunde arteko harremanak bertan behera uztea erabaki du astearte honetan. Ebazpenak orainaldiari eta etorkizunari egiten dio erreferentzia eta gobernu sionistari ez ezik, Gazako genozidioa edo berau ahalbidetzen duten edozein politika babestu edo legitimatzen duen erakunde publiko edo pribatu erori eragingo dio. Gipuzkoako hiriburuko udal batzarreko alderdi guztiek onartu dute erabakia, alderdi popularrak izan ezik. Bizkaiko DJ enpresan greba eguna izan dute gaurkoa. Aste honetan aurreikusitako 3 lanuztetatik lehenengoa izan da astearte honetakoa eta enpresak inposatu nahi duen prekarizazioa salatzea dute xede. Lab sindikatuak jakinarazitakoaren arabera, Comisiones Obrerasek eta UGTek Madrilen adostutako enpresa hitzarmena dela eta Euskal Herrian metalaren sektorean lorturiko lan eskubideak defendatzera irtetea beste irtenbiderik ez dute topatu. Gabon guztioi eta ongi etorri irailaren 23ko albistegira. Aroztegiko Elkartasun Komiteak prentsaurrekoa eskaini du astelehen arratsaldean Elizondon, Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak Aroztegiko makroproiektu urbanistikoaren obrak puntualki geldiarazi zituzten 7 aktivisten aurkako auzian eman berri duen epaia baloratzeko. Aroztegiako Elkartasun Komiteak prentsaurrekoa eskaini du astelehen arratsaldean Elizondon. Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak Aroztegiako makroproiektu urbanistikoaren obrak puntualki geldiarazi zituen 7 aktivisten aurkako auzian eman berri duen epaia baloratzeko. Epaiak argi ilun amitz ditu. Alde batetik, sententziak Palacio de Aroztegia SM eta fiskaltzak gure gain paratu nahi zuten akusaziorik larriena baztertu du, talde kriminal baten parte izatea. Zentzu hontan, oraingoz, absoluzioa lortu dugu. Honekin, 7 herritar kartzela zigorraren mamuaz libratzeaz gain, Euskal Herriko antolakuntza demokratikoaren eta desobedientzia zibilaren kriminalizazioa saihestu dugu. Baita, etorkizuneko borroketan aurrekari arriskutsu honek ekarriko lituzkeen zigortzen neurri larriak ere. Epaiak alde batera utzi du Palacio de Aroztegia SM-ek gure gain ezarri nahi zuen bizi osorako zigor ekonomikoa. Hala ere, epaiak 62.000 euroko kondena ekonomikoak eta bestelako kalte galerak mantentzen ditu. Eta hori neurrigabea eta onartezina dela dio komiteak. Antolatzaileek salatu dutenez, proiektuaren sustatzaileak ez dute ondoriorik jasaten, baina geldierazten saiatu zirenak zigortu egiten dituzte. Batzordeak azpimarratu du epaia ez dela irmoa, eta defentsak eta akusazioak errekurtsoa jarrezaketela iragarri du. Halaber, azpimarratu du, hirigintza proiektuak martxan jarraitzen duela, eta hori geldiarazteko konpromisoa berretsi du. Mobilizazio maila ikaragarria izan da. Orain arte bezala, hemendik aitzinerat ere, bide horretan segituko dugu. Horregatik, herritar guztiak berriz ere deitzen ditugu, heldu diren asteetan abiatuko dugun elkartasun kanpainan parte hartzera, bakoitzak alduen ekarpena eginez. Beraz, borroka hau ez dela soilik tokikoa, baizik eta etorkizunaren eta herri osoaren erabakitzeko eskubidearen aldekoa dela gehitu dute. Azaroaren 26an Mikel Zabalza atxilotu, torturatu eta hil zutela 40 urte betetzen direnean, hainbat herri ekimenek, Debuseko langileek, torturatuen sareak eta Agiarizor Fundazioak memoria dinamika bateratua jarriko dute abian. Hala, azaroaren 26tik, abenduaren 14 bitartean, autobus batek erakusketa bat egingo du Orbaizetan, Iruñean, Bortzirietan, Altzan eta Donostian. Bere kideen protesta ikonekoa berreskuratuz eta tokiko jarduerak antolatuz. Proiektu amaitzeko, ekitaldi nagusi bat egingo da Donostian abenduaren 14. Arabako Foru Aldundiak Espainiako Estatuari eskatu dio araudia aldatzeko indarkeria matxistaren biktimek jasotako kalte ordainak kotizazio gabeko pentsioen kalkuluan kontuan ezartzeko.
Arabako Foru Aldundiak Espainiako estatuari indarrean dagoen araudia aldatzeko eskatu dio. Indarkeria matxistagatik jasotako kalte ordainak kotizazio gabeko pentsioen kalkulutik salbuetsi ahal izateko. Aldundiak proposatu du aldaketa hau sexu abusuen biktima izandako emakume bati balia ezintasun pentsioa kendu izanagatik. Azaldu dutenez, Arartekoak esku hartu behar izan zuen kasu horretan. Biktimak 20.000 euroko kalte ordaina jaso zuen eta horren ondorioz pentsioa galdu zuen. Hala ere, Arartekoaren iritziz jasotako kalte ordaina diru sarrera bada ere, ez dator lanetik, ez da kapitaletik ere, eta beraz, ezen konputagarritasuna aplikatu beharreko araudian agertzen. Honen aurrean gizarte ongizaterako foru erakundeak indarrean dagoen araudia aldatzeko eskatuko dio estatuko organo eskudunari. Indarkeria matxistagatik jasotako kalte ordainak kotizazio gabeko pentsioen kalkulutik kanpo gera daitezen. Jaso berri dute Donostiako Zinemaldiak Euskal Zinemagintzari eskainitako galan, Telmo Esnal eta Asier Altuna zuzendariek zinemirasaria. Azken honekin izan gara, aintzatespen honi buruz hizketan, eta hauxe da kontatu diguna. Telmo Esnal eta Asier Altuna zuzendariek jasoko dute astearte honetan zinemirasaria, Euskal Zinemaren galan. Elkarrekin hasi zuten ibilbide zinematografikoa, Txotx eta 40 ezetz film laburrekin, eta 2005ean elkarrekin zuzendu zuten lehen film luzea, Aupa etxe beste. Orain, film horren 20. urte hurrenaren harira, zinemira sariarekin omenduko dituzte. Sari hau ez da guretzako bakarrik, Euskal Zinea eta Euskaraz egindako zineari egiten zaion rekonozimendu importante bat dela eta uste dut merezitako rekonozimendu bat dagoela horratzean. Sari hau Donostia Zinemaldiak eta Epe Ibaia ekoizle elkarteak ematen duten ohorezko saria da, eta Euskal Zinemagintzaren arloan nabarmendu diren pertsonen ibilbidea aitortzen du. Aupa etxe beste filma Zinemaldian bertan estreinatu zuten zuzendariek duela 20 urte, eta horregatik albistea ustekabean baina poz handiz jaso zuten. Bizigera hemen, Euskal Herrian, gure historia kontatzeko aukera dauku, eta kalidadez eta proposamen oso diferenteak daude gaur egunean, gaztea fuerte datoz, postekoa da hori ere, eskola daude, gare oso bizirik, ez? Eta nik uste hor kokatzen dela sari honen arrazoia edo, ez? Aurtengo hitzordua berezia izango da. Zinemaldiaren historian euskal ekoizpen gehien aurkeztuko diren urtea baita. Euskal Zinemaren gala handia Victoria Eugenia Antzokian izango da, arratsaldeko 7:00. Lourdes Iriondo ez gera alferrik pasako dokumentala aurkeztu dute Donostiako Zinemaldian. Euskal Herriko kantagintzaren ikur honen bizitza beste ikuspegi batetik kontatu dute Inge Bendioroz zuzendariak eta Idoia Gartzes gidoilariak. Haiekin hizketan eritu da gure berri emaile Udane Arbeo. Artxiboko irudiak eta euskal musikaren eta literaturaren munduko hainbat pertsonaren aitortzak baliatuz Lourdes Iriondo ez gera alferrik pasako dokumentala ondu dute Inge Mendioro zuzendariak eta Idoia Gartzes gidoilariak bereekin batu gara Lasarten. Hasiera batian, ni baneukan entzunda Mikel Laboa katedran bazutela gogoa zeo zeiteko bere inguruan, ez? Ja, Idoiaren gana jo nun, ja, pixkat ideia pixka bat egin, nekin sartuko zen historia hontan, baina ez esan hon. Alde batetikan, iruditzen zitzaigun genero aldetikan behiratu behar zala, ze azkenian erakusten zen abeslari hori beti emakume figura eta oso zarkituta zegoen klitxez betetako pertsonaia zen, bere biografia atera eta nolakoa zen benetan horren bila joan gea. Eta gero baita ere kontutan hartu nahi deu o hausnartu nahi deun zergatikan gelditu den ahaztua edo erakutsi diguten hori zergatikan dan bezalakoa, ez? Hor ere, paraleloki bi historia lantzen ditugu. Garai hartan Lourdes irudikatzea neska xalo eta gitarra duna eta minifalda eta hile luze polita bezala, bere garaian ala izango zen, baina guk ikuste genuen orain ere bera hola gogoratzen dela eta ventilatzen dela bere kantagintza edo
ez doka mairu momentuan egin izan balu bezala, eta kontua da gehiago ere, lehenagotik ere aritu zala eta ondoren baita ere. Eta gero erretiratu zen, bihotz gaixotasun larria zulako, baina erretiratu ostean lanean jarraitu zuen kulturaren alde, euskal kulturaren transmisioaren alde. Idatzi zituen liburuak, antzerkigintzan aritu zen, gehien bat aurre eta gazteen atxikia edo. Eta hori, aztu edo bi lerrotan ventilatzen da, eta guk uste dugu izugarrizko lana egin zula, eta holtzatik jetxiarren, aitortu behar zaiola, lan isil hori, edo hainbesteko lustre ematen ez duen lan hori. Dokumentalean zenbait pertsona giltzarri agertzen dira bakoitzak ikuspegi narratioan bere ekarpena eginik. Hasieratik zan pixka bat ikustia ze gai landu nahi genitun, Lurdesen figura ateratzeko, azkenian hasierako erabakitako bat zen, ez genuela olako kanpo off bat jarri nahi eta gure hitzetan ezer jarri nahi. Claro, bere hitzak ez dazkagu, baina bere abestiko hitzak baditugu, eta bere abestiko hitzak ere bere hitzak bezala erabiltzen ditugu testu moduan, ez? Eta gero, hori, ze gaitaz hitz egin nahi genuen, eta literaturaz, antzerkiaz. Edabideen trataera jaso nahi genuen ere, antzerkia, literatura, gure ikuspegia ere, feminista edo gure prismati begiratu nahi genuen edo genero ikuspegi hori eman, eta horrela hautatu ditugu elkarrizketatzea. Eta pertsonala ere bai, azkenean bere familiak hasieratik oso prest agertu zen dokumentalean laguntzeko. Kontua da, dokumental honetan Lourdes protagonista da, baina Lourdesen kateari edo segida ematen dioten beste hainbat emakume sortzaileen lana ere ikuste dugula. Bada emakume referente horien berri izan dute zinemazaleek. Izan ere Donostiako Zine Festivalean egonda ikusgai Mendiorozen eta Gartzesen dokumentala. Eider Gorostidi Akabe Bizkaiko bozeramailea izan da gaurko elkarrizketatua. Hona hemen, elikadura jokaeren nahasmenduen inguruan kontatu diguna. Elikadura jokaeren nahasmenduek oso presente jarraitzen dute oraindik ere egungo gizartean. Normeraren irudiarekiko presioak elikagaikeko dugun jarreran du isla, baina gai psikologikoa hortik asko zera haratago doa. Beraz, egoera guztionen inguruan argia plazaratzeko eta izan daitezkeen aurreiritziak edo dudak argitzeko ere, Amikako platoan daukagu gaurkoan, Eider Gorostidi Akabe Bizkaiako bozeramailea. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zuri. Hasteko konta iguzu zer den Akabe eta nola sortzen den elkartea. Elkarte bat da, orain dela 25 urte baino gehiago, ia 30, famili talde bat elkartu egin zen ikusita beren aideek gaixotasun baten inguruan ez zutela beharreko erantzunik aurkitzen. Eta elkartu egin ziren eta ondorioz gure elkarte hau daukagu martxan, bai Gipuzkoa, Bizkaia eta Alaban. Zein da egin beharra edo nondik nora jokatu egiten dugun? Lehenik eta behin psikologa bat daukagu, berak askotan harrera egiten du familiei eta gaixoei, ez? Diagnostikatu egite izutenean askotan ez dakizu oso ondo nora jo, eta gu gaude horre referente moduan jakiteko pixkat ibilbidea. Egiten dugun beste gauza importante bat da difusioa, ez? Saiatu egiten gara bai ikastetxetara, irakasleekin, ikasleekin eta familiekin, izaten ditugu horrelako jarduera batzuk, non erakutsi egiten den zertan gaixotasuna edo nondik jo edo zertan kontutan eduki behar dugun. Eta bestetik, bai familiekin, guraso edo famili taldeak daude, eta baita gaixorik dauden pertsona horiekin pare bat talde daude, beraiekin lan egiten dugunak modu zuzen batean, ez? Eta helburua da, gaixotasun luze eta zail honederi argi pixka bat ematea. Argian definizio bat egitea oso zaila litzateke, baina zer dira elikadura jokaeren nahasmenduak? Elikatu egiten gara gizakiok beharrezkoa degolako, ez? Gizakiok bizirik irauteko elikatu egin behar gara. Elikadura guztiz naturala izan beharko genuke, ez? Gure beharren arabera, jan modu lasai batean. Zer dira gaixotasun hauek? Janariarekin harreman desegoki bat daukagunean, ez garenean aske erabakitzeko zer jan edo zer ez jan, gu behar dugunean janaria kontrolatu edo gure egoera psikologiko baten aurrean elikadura erabili egiten balin badugu irtenbide moduan, orduan
elikadura nahasmenen inguruan hitz egiten dugu, ez? Eta izan aldira mota askotakoak. Ezagunenak, gure anorexia, non jateari utzi egiten dute, bulimia, kanporatu egiten dute, jan egiten duten hori, ez? Normaltasunarekin jaten dute, eta gero bai laxantekin edo provokatuta kanporatu egiten dute janaria, baditu ere bai atrakoiak, momentu zehatz batean zeo zer gertatu egiten zaizu, egoera hori ez zara gai kudeatzeko, eta orduan jan egiten duzu modu deskontrolatu batean, edo bigorexia edo bizitza osasuntsu baten inguruan askatasuna galtzea zer jaten dezun eta zer ez duzun jaten horren arabera, ez? Gimnasiora noa eta orain bakarrekan jan dezaket elikadura mota hau, edo gero aldatu egin behar dut eta beste hau, ez? Askatasunean elikatu ezin garenean, nahasmenei buruz hitz egiten dugu. Nahasmendu hauen inguruan oraindik ezagutza falta handia daukagu gizartean. Bai, eta gainera, zaila egiten zaigu ezagutza hori bideratzea, ez? Guk sareak irekitzen ditugunean, telebista ikusten dugunean, esan egiten zaiguna da, gorputze osasuntsu bat edukitzeko gauza bat zehatz batzuk egin behar ditugula, ez? Eta argaltasuna osasuntasunarekin lotu egiten dugu, baino ez da horrela. Orduan, zuk familiei batengana hurbildu egiten zarenean eta esaten diezugunean, eske zure seme edo alaba, gehien bat alabaren jokabide hauek, ez? Nola baiteko arazo bat, eta bereik esate izute askotan ez, eske kirola egiten du osasuntsuago nahi duelako, edo jateari kontrolatzen ari da zer jaten duen, edo utzi egin ditu goxoak jateari zeren pixkat argaldu egin nahi du, ez? Azkenean onartu egiten dugu, onartu egin behar ez dugun zeo zer osasunaren izenean, ez? Eta osasuna ez du esan nahi jaten duguna kontrolatu egin behar dugunik, edo egin behar dugula kontrola, egin behar dugula kirola jaten dugun hori konpensatzeko. Gizartean askotan oraindik ere elikadura jokaren nahasmenduari buruz ari garenean sintomak arazoaren oinarri gisa hartzen dira, hau da, aipatu duzuna elikadura kontrolatzea edo kirolaren inguruan dagoen jarrera hori izatea gaixotasuna bera eta ez sintoma, azkenean sakonagoa izan daiteken gaixotasun batena, ezta? Bai, zeren azkenean elikadurarekin lotuta dauden gaixotasun guzti horiek hoien atzean behar eta min handiak daude, ez? Guri esan gizakiok gizartean egoteko behar dugu taldeak onartzea. Eta orduan askotan onarpen horren bila ibiltzen gara guk gure burua ondo kokatzeko, ez? Nerabei hori gertatu egiten zaio. Orduan atzetik dauden sufrimenduak, tristurak, trauma txikiak ezin ditugu kontrolatu. Kontrolatu dezakeguna da, zer jan egiten dudan edo zer ez dudan jaten. Baina nire min emozional guzti horiek hor barruan daude. Eta ezin ditudan ez kontrolatu, egiten dudana da, kontrolatu aldudan horreri irten bide bat eman. Baina azkenean da, ikusi egiten den ardatz bat. Horraitik, etxean, ikusi egiten bali mago, gure seme-alabak momentu batean, ez? Esaten digutela, nire gorputzarekin ez nahi oso ondo aurkitzen, hau jateari utziko diot. Gelditu, hitz egin. Seme-alabekin denbora eman, eta behar balin bezute laguntza eskatu, horretarako daude profesionalak, eskatu. Esan duzu eta adina, ingresoen eta adina eta jetxi egin dela, 12-13 izan zitekela eta orain 8-9. Nolatan hasten dira, egun 8-9 urteko aurrak batez ere neskak horrelako arazoekin? Daukagun lehenengo ez dakit nola esan, arrazoia edo sareak dira. Sareek erakutsi egiten dieten ispilua ez da erreala. Nola da posible 8-9 urteko aur batzuk ateratzea saretan eskinker eta horrelakoak egiten. Ez daka zentzurik. Nola da posible gure seme-alabeak leio hori irekitzea inolako kontrolari gabe. Orduan, beraiek ikusi egiten dutena da, 8-9 urterekin esan egiten zaiela gorputz batzuk eduki behar dituztela. Oraindik aurren gorputzak dituzte, ez dira hasi askotan hilerokoarekin, ez dituzte benetako aldaketa fisikoak eduki, baina ispilu hori daukate. Eta gero askotan da, gure ingurunea, ez? Zer da ikastetxean ikusi egiten duguna, zer da etxean ikusi egiten duguna. Zenbatetan gurasok hasi egiten gara, hasi egingo naiz dieta bat egiten, osasuntsu egoteko, gimnasioan apuntatu egin naiz, gauza hauek egite ditut,
mezu guzti horiek gure seme-alabek entzun egiten dute. Eta askotan konturatu egiten dira gu gure gorputzak ez ditugula onartzen. Eta orduan gu gure gorputz ez balin badugu onartzen, zergaitik beraiek beraiena onartu egin behar dute. Ez? Orduan, askotan, gizarte moduan oso ohituak gaude gorputzak epaitzeko. Ez daude ez gorputz onak, ez gorputz txarrak, gorputzak anitzak dira. Eta gure bizitzan zehar, gure gorputza aldaketan dago. Eta hori da erakutsi behar dieguna, ez? Aldaketa horretan. Badago arriskua nahasmendu hauek nolabait kronifikatzeko hau da, edo urte askotan irautea ez dakit bataz besteko hori badagoen bataz beste zenbat irauten duten norberarengan nahasmendu hauek, edo badago kronifikatzeko arrisku hori? Bada gaixotasun guztietan bezala. Egongo dira pertsona batzuk lortu egingo dutenak egunean sendatzea. Beste batzuk modu batean edo bestean, gradu batean edo bestean, bizitza guztian gaixotasunarekin egongo dira. Sendatu egingo dira 60an, 80, 90, bizitza normalak eramateko aukera izango dituzte, baino hor badago, ez, landu beharreko zer. Eta badago ere bai zati txiki bat ez dana sendatzen. Nahasmendu, elikadurari lotutako nahasmenak badituzte bere ondorio fisikoak, gorputzean. Eta ondorio horiek batzutan aurre egiteko aukera dago, baina besteetan ezin da. Zuk gorputza denbora luze batean jan gabe utzi egiten balien baizu, badira muskulo batzuk guztiz estropeatu egiten direnak, eta gure bihotza horietako muskuloa da, ez? Eta badira beste batzuk, bere buruaz beste egiten dutenak, zeren, klaro, elikadurari lotutako nahasmenaekin oso lotuta dago sufrimendua. Ez da, ama eske behitu, nik nahi otar galdu, ez. Hor atzetik dagoena gehien bat da sufrimendua, mina, iluntasuna. Ez dute askotan irtenbiderik ikusten. Eta heldu hori askotan guri famili moduan egoera hori kudeatza asko kostatu egiten zaigu. Ez da erraixa diagnostikoa. Zuzoa segun batean medikura ikuste dituzulako gauzak daudela pixkat arraro, eta ematen dizuten diagnostiko horrekin ez dakizu zer egin. Nire alabak anogresia daka, eta orain bizitza guztiz aldatu egiten da. Gizakiok elikatu egin behar gara. Momentu horiek oso zailak dira etxean, jateari utzi egiten diote, agresiboak bihurtu egiten dira, askotan ez dituzu ezagutzen, hor badago zer galdu egiten dana. Nik nire alaba galdu egin nuen, eta urte bat baino gehiago kostatu zitzaidan berriro ere bere begietan bere ikustea, ez? Eta horrek sufrimendu handia daka, baina sufrimendu handia daka gaixotasuna pasatzen duten pertsonengan eta sufrimendu handia dago familiengan. Sendatu daiteke bai, medikuek esate dute eren bat gutxi gora bera, nik psikiatrari galdetu nion ingresatu egin zutenean, esan nion, bale. Azaldu egidazu historia orain nola doa. Eta esan zian, bataz bestekoa, sendatzeko bataz bestekoa, kalkulatu 7 bat urtekoa dela. Eta esan nion, benga ba, min bizia dira 5, 7, jazta, denbora bat daukat. Eta zenbatek sendatu egiten dira. Eta niri ospitaleko psikiatrak esan zian, eider, eren bat guztiz sendatu egiten da. Ematen zaie alta eta jazta, guztiz, bizitzaren etapa bat da, beste edozein etapa bezala. Eren bat, rekuperatu egiten da, 100 batean, 80, 90, bizitza normalak eramaten dituzte eta jazta. Eta beste eren bat, hil egiten da. Hil egiten da, bere buruaz beste egiten duelako, edo urteetan jarrera desegoki batzuk eramaten dituzunean zure gorputzarekiko horrek egiten du gorputzak, iristen dela momentu bat non ezin duen gehiago, ez? Baina aukera badago. Baliabide publikoak osakidetzari dagokionez arlo honetan mugatuak, urriak edo mugatuak direla esan genezake? Bai, mugatuak eta askotan ez dakitze punturaino guztiz erabilgarriak, esan nahi dut. Behin eta berriz esan dugu, elikadurari lotutako nahasmenak behar dute lan talde handi bat. Ez da nutrizionista baten gana jutea, ez da endokrino baten gana jutea, ez psikiatra baten gana jutea, non medikazio zehatz bat emango dioten. Ez psikologa, zeren osakidetzan ez da azkagu psikologoak gaixotasun honetarako, psikiatrak ditugu. Orduan, elkarteetatik behin eta berriz eskatu egiten ari garena, eta osakidetzak badaki eta askotan hitz eman digu gauzak beste modu batean egingo duela, zeren oso ondo dago jartzea Galdakako ospitalean 6 edo 8 eta Txagorritxun Gasteizen beste horren beste. Min horrekin ez dugu ezer egiten, guk behar duguna da, haur bat diagnostikatu egiten denean,
berarekin lan egiten duten profesionalak gaixotasunaren inguruan informazioa edukitzea. Oraindik ere psikologia ikasi egiten duten ikasleek elikadurari lotutako nahasmenen inguruko oso informazio gutxi jasotzen dute. Zeren gure alabek ikasi egiten dute psikologia, askotan, zeren konturatu egiten dira, beren bizitzak salbatu egin dutenak izan direla familiak eta psikologoak. Eta orduan, esan diogu Osakidetzari behin eta berriz, formazioa eman, beharrak, baina, klaro, hori suposatzen du dirua. Eta garai batzuetan politikariei interesatu egiten zaie erakustea zeinen ondo goazen eta behitu Osakidetzak zer egiten duen, baina gure egunerokotasunean argi daukagu hori ez dela nahikoa. Askotan elkartera etorri egiten diren familiak lortzeko psikiatrarekin lehengo bisita igual pasa egiten dira 6-8 aste. Hori, naiz eta batzutan ez sinistu, hainbat familientzat da bizitza edo hil egitea. Zeren denok ezin dugu ordaindu astero psikologo bat, Astero. Eider Gorostidi, mila esker Amaikara etortzeagatik. Zuei. Gaurkoan, argazki bat belainoan taldearen Lo daude abestiarekin amaituko dugu saioa. Gogoratu Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izan ezkero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte.